Donostian, martxoaren 15ean egingo den konpromiso egunari begira, herritarren parte hartzea sustatu nahi dugunez, hainbat baliabide jarri ditu martxan. Lehenengoa litzake www.libredonostia.com web orria. Bertan atal bat sortu du eta formulario baten bidez herritarren parte hartzean nahi dugu eta behaien proposamenak bertan helaraztea. Bigarrena litzake konpromiso buzoiak, bertan baita ere herritarren proposamenak botatzean nahi ditugu, da konpromiso buzoiak ongo dira taberna batzutan. Bestia litzake libredonostia@gmail.com web orria, bertan helbide hartara bertan proposamenak baita ere bidali nahi dituzten herritarrek parte hartu dezatela. Eta bestalde, 10.000 esku horri eta formulario banatuko dira Donostiako auzo guztietan zehar. Eta besti gabe herritarrei dei egiten diogu konpromiso egunean parte hartu eta auziperatuei euren babesa eta berotasuna helaraztea.